gogoa geneukan gainera agurtzeko, Joseba Ziron Iruñeko alkatea gurekin daukagulako gaur. Alkate jauna, egunon! Egunon, zer moduz? Aziron jauna, eginda aldago dagoeneko transizio guztia, oraindik buru belarri zabiltzate horretan, ze aurreratu zen egun elkarrezketa desberdinetan, bueno, lan handia aurkitu zenutela egiteko udaletxean bertan. Bai, bueno, transizioa ez da izan guk nahiko genuken bezain ordenatua, bezain lasaia, poliki-poliki bagoaz berriz, ba hori ez, ba pixka bat makinariaz eta jabetzen, eta bueno, zorionez udala martxan dago, hori da importanteena. Lehen neurrietako batek sekulako jartzun hartu du, Iruña bertan kale gorrian bizi diren herritarrei non egon leku hori eskaintzea. Ze beste neurri hartu dituzu, zeintzuk izan dira lehenak ezinbesten hartu behar zirenak? Bueno, bai, hori oso importantea da, neurria aipatu duzun neurri hori, badakigu horretan inoiz ez garela iritsiko grazia egoera batetara, bakar-bakarrik lana eskaini dezakegu, eta horrei hor jarraitzen dugu. Noski aurrekontuak, ez hori da, kaletik igual horren importante ez bada ikusten ere, baina instituzio barruan gaudenok badakigu hori dela urteko espedienterik importanteena, lanean gaude, eta gero adierazi genuen baita ere guretzat oso importanteak zirela neurri sozialak, eta horretan adostua dugu, eta pentsatzen dut hemendik oso gutxire ja zerbait aurreratu ahalko dugu etxe bizitza planari buruz, etxe bizitza sozialak bultzatzeko planari buruz. Neurri sozial horiek gauzatu alizateko ezinbesteko izango da baita ere, aurrekontu proiektuan jaso alizatea. Aste honetan bertan, adierazi duzue, martxorako prest egongo direla, eta pentsatzen dugu, eta jakinda batez ere, sei urtez aurrekonturik gabe egon den udala izan dela, aldaketa potoloak izango direla oso. Bueno, hori da, azken 8 urteetatik eta bakar-bakarrik urte batean Iruñak aurrekontuak izan ditu, eta horrek bai ala bai ekarri izan du, ba hori ez, paralizia. Hemendik aurrera, ba hori nahiko genuke izatea lehenengo marka ezberdina, ez, hiria martxan jarri behar da, badira, proiektu oso handiak oso importanteak, adibidez Arrasate pasalekuaren bir urbanizazioa guretzat oso importantea da. Auzoetan ere badira gauza oso importanteak egiteko. Donibanen, adibidez Donibane auzoan ez dago aurre eskolarik, nahiko genuke bat bertan ezarri, edo adibidez Etxabakoitz da okerren tratatua izan den auzoetako bat, eta bueno, pues bertan adibidez ba hori ez, ba kulturaren hemen Iruñan deitzen duguna Zibibox bat bertan ireki nahiko genuke, en fin, ia Santuzelain adibidez baita ere, momentu honetan errepidengatik eta lauzatitan banatua dago, egoera horrekin amaitu behar da, horiek dira urteetan zehar paralizatuak izan diren proiektuak, eta orain nahiko genuke, ba hori ez, bizibilizatu ahalik eta lasterren gainera Iruña mugitzen ari dela proiektu hoien bitartez. Zuretzat baita ere, Aziron jauna, bilera elkarrizketa garaia izaten ari da, aste honetan bertan Maria Txibite Nafarroako presidentearekin bildu berri zara, ze gai nagusi izan dira mai horretan eta ze balorazio egiten duzu? Bueno, pues egon diren gaiak izan dira gutxi gora bera, aipatu ditugunak, aspalditik paralizatuak egon diren proiektuak, eta hor kontua da, orain arte, UPN-ek Iruñeko udala erabili izan duela, bakar-bakarri gobernuari oposizioa egiteko. Eta ez dira kapazak izan, ez da egite elkartzeko eta adostasunetara iristeko. Nik lehendakariarekin, Txibite lehendakariarekin, sumatu dudana izan da, hori ez, blokeo horrekin hausteko naia, horretan oso adoz agertu ginen biak, eta, bueno, pentsatzen dut, baliabideak, ez, bakoitzak dituen baliabideak mai gainean jarrita, gauza asko zer hobeto funtzionatuko duela, eta azkarrago ere bai batez ere aipatzen ari ginen aspektu sozialetan. Sentsazio daukagu legealdi honetan gauza batzuk gezurtatu egin beharko dituzuela. Lako zerbait gertatu da, Maria Txibiteren bilera honekin, segituan entzuken olako Cristina Iberdrola adierazten, berak aspaldian eskatutako bilera zela, Nafarroako gobernuak erantzunik eman ez ziona.
Bueno, segurezki horretaz haiek erantzun beharko luketen, nik esan dezakedana ez dugula batere arazorik izan Txibite lehendakariarekin izateko, pentsatzen dut lehen ere beste hainbeste zela. Nik uste dut adierazpen hoiek, Ibarrola Andrearen adierazpen hoiek ulertu behar dira oraingo kontekstuan. Hau da, frustrazioa ezin izan dute oraindik gainditu, eta bueno, nire kezka da aberria legealdi osoa bilakatu nahi duten, ba ez dakit, ez, ba aieneka toki batetik bestera ibiltzeko foru bat. Iruñak behar du oposizio bat baita ere, Iruñak behar du baita ere Ibarrola Andrearen lana eta partidua, eta pentsatzen dut ja behingoz gaindituko dutela fase hau, ez, guztiok ezagutzen dugu fase hori, guztioi gertatu zaigu noizbait. Ba, politikak jartzen zaituela okerreko bidean, baina fin, baina frustrazioa gainditu behar da eta lanean hasi behar dute, hasi behar dute ja. Ez badira kapazak beste instituzioekin, barne, Nafarroko gobernua hitz egiteko, izan da erabili dutelako bakar-bakarrik Iruñeko udala oposizioa egiteko, eta Iruñak ez du hori merezi. Itxaropentsu zaude hortaz, frustrazio hori alboratu eta oposiziotik jarrera eraikitzaileagoa izan ote dezaken, ze ikusi dugu, azken udal plenoan esate baterako urtarrilaren 11an ere, UPNek eta Alderdi Popularrak plenora eramandako gai bakarrak zeintzuk izan diren, ezta? Eta kondenatzea Euskal Herria Bilduren ibilbide etikoaren inguruko galdera proposamenak, horrela jasan daiteke oposizioaren jarrera datozen urteetan? Nik uste dut hori ezin dela horrela gehiegi denboran luzatu. Iruña hiri txikia da, ezagutzen gara, kakotzen artean guztiak ezagutzen gara, eta jendeak ederki ongi daki ze pausuak eman diren, eman behar zirenean, nire kasuan ere mundu guztiak ezagutzen dago hemen, eta mundu guztiak daki zen izan den, bizitza guztian, gainera ez orain dela gutxitik, baizik eta bizitza guztitik, zein izan den nire jarrera. Eta beraz, hortik aurrera pentsatzen dut ja jendeari benetan interesatzen zaizkien gaiak maigaineratu beharko dituztela. Osea, horrekin ezin dela beste legealdi bat besterik gabe pasa. Iruñak baditu arazoak, noski baietz, eta behar dugu hoietan guztiok lan egin. Gai hoiek zuzenean esanien plenuan atzera begira bizi direnek hori egiten dute ez dutelako aurrera begirako proiekturik. Baina eraginik izan dezake udal gobernuaren osasun mailan, ze horrein bat gezurri izan dira barandilaren pintaketarekin gertatu dena esatu baterako, UPN kontratatutako zerbitzu baten ondorio sortutako hainbat kalte hor pegiratu dizkiolako Euskal Herria Bilduri, Madril eta Iruñak ustez sinatu zuten turismo akordio bat arten ere izan delako, ondoren Koldo Martínez agertu dena esanez, akordio horren inguruko nondik norakorik ere ez duzuela aurkitu? Bueno, hori egia borobila da. Ez dakigu horrein adibidez Madridekin suposatzen da akordio bat sinatu zutela Iruñeko erraldi konparsa eta Madridera eramateko, ez da inundik ere aurkitzen. Ez dakigu bi arrazoi egon daitezke, batetik, noski, esan genuen eta zaratu genuen bere garaian, ordenagailu guztiak formateatua topatu genituela, eta beraz igual formateatu zuten baita ere horren espedientea, edo besterik gabe espediente hori ez da inoiz existitu, hori ere bada posibilitate bat. Kontua da ez dela inundik ere agertzen eta azalpenik ez dute ematen. Beraz, ba bueno, pues nik hau kokatuko nuke baita ere, ba hori ez gaizki eramandako frustrazio horren arira. Zure aurka Siro jauna, egia esan astakeriak entzun ditugu azken asteotan, behin zentsura mozioa gauzatuko zela, eskuinaren haserrea sekulako izan delako. Pasaden astean Navarra Oisaioan atea zabaldu zenuen zeure arka astakeria horiek esan dituzten aurka neurri legalak hartzeko. Bueno, hori horrek bere bidea darama, suposatu dezakezue gutaz esaten den gauza bakoitza aztertu egiten dela eta haien erizpideaz fiatzen naiz. Astakeria horiek guztiak aipatzen dituzunak aurre ikusten genituen eta, bueno, egia esan da badakizue irakaskuntzatik natorrela, nire ikaslei agurra zanien oin dela hilabetea, eta agurrean komentatu nien, bueno, orain zuen irakasle oiari gauza astakeria izugarriak entzungo dituzue,
Keskatuko nintzateke zuek pentsatuko bazenute hori, baina Madrildik hitz egiten duen batek inoiz nirekin hitz egin ez duena edo ezagutzen ez nauenak ze esaten duen, pues ulertuko duzuen bezala, altura hauetan ja, en fin, garatu dugu babesa horren inguruan. Baina Asiro jauna, badago dagoeneko mai gainean ordezkari politikorik, alako salaketarik edo abisurik jaso lezakena etxean, esandakoak doan ez direla jabetzeko? Bueno, nik uste dut bagatu zela testu inguru zail batetik, oraindik segurazki toki guztietatik badago egoera berria ulertu ez duen jendea. Guk beti esaten dugu eszenatoki berri batetan gaudela. Oraingo egoera ez da orain 10 edo 15 edo 20 urte zegoena. Eta bueno, egia da, Iruñan egiten dut lan, Iruña da nire esparrua, lan esparrua, eta beti esaten dut gauza bera, ez? Igual guk heredatu genuen gizarte hautsia, gizarte nahiko zatikatua, baina gure esku dago gure seme alabei ustea merezi duten, Iruña merezi duten gizartea. Horretan, egon beharko genuke lanean orain, belaunaldi honetako politiko guztiak. Baina pentsatzen dut, lehengo gaiari helduta, izango dela, hitz egiten ari garen hau, abisu bat, bueno, herritarrorentzat, azken finean, berriz ere zure aurka erabilitako terrorista pistolero alako hitzak erabili ezkeroz, ondorioak izango dituela? Bueno, badakizue horretan zoritxarrez, en fin, sensibilitateak eta batzutan ere izan diren epaiak pues ez dira gure gustukoak izan. Batzutan ematen du segun eta nori buruz hitz egiten duzun edo zeri buruz hitz egiten duzun badagoela epaitegietan sensibilitate bat, baina gero beste batzutan agian afektatuak beste batzu garenean, sensibilitate hori ez dago. Ni politikan sartu aurretik entzun izan banitu, entzun ditudan gauzak, asko kezkatuko nintzateke, eta segurazki disgusto ikaragarriak hartuko nituzke. Azkenean, gainbizitzeko eta aurrera jarraitzeko garatu behar dituzu babesak, eta noski, eta albo edo alde legala utzi gabe eta bideak itxi gabe, baina pentsatzen dut baita ere, azkenean, ez dakit, babesa iaia pertsonala bilatzeko pentsatu behar duzu hori, ez? Azken finean, gauza horiek esaten dituztenak, segurazki beste proiekturik ez dutelako esaten dute, eta noizbait altura hauetan sufritzen baldin baduzu horrelako gauzekin, sufritzen duzu batez ere nire kasuan adibidez familiaren gatik. Alderdi Sozialista ez dago udal gobernu berri horretan, ze jarrera espero duzu euren gandik, ze ez da guztia ziurtzat ematen, ez da negoziatzen jarraitu behar duzue? Bueno, pues ez dut deus berririk espero, zan nahi dut gure abia puntua oraingo honetara iristeko badakizue da 2019ko hauteskunde gau hori nun, hori ez, bozeramaile sozialistak agura ziron esan zuen, baina ezke urrengo astelenean beste fase batean geunden, sinergiak ezartzen eta lanean. La urteetan zehar nik esango nuke oso lan polita egin dugula Iruñeko udalean indar aurrerakoi guztien artean, eta horri esker hortik abiatuta la urte hauetan iritsi gara adostutako edo partekatutako ikuspegi batetara. Orain Iruñeko udalean zegoen, bueno, pues dakit ez, konpondu beharrekoa esango genuke partekatua zegoen. Orduan ez da deus berririk asmatu behar, azken lau urteetan lan egin izan dugun moduan jarraitu behar dugu konfiantzarekin, elkarlanarekin, eta benetan lan jatorra eta zintzoa egiten. Horrek funtzionatu du azken lau urteetan, eta ni konbentzitua nago hemendik aurrera ere funtzionatuko duela. Sinergiak dira noski sinergia politikoak, eta sinergia politiko horiek bilakatzen dira denborarekin baita ere sinergia pertsonalak,
eta ni oso gustora nago momentu honetan lan egiten bai kontigo zurekinekin, bai gero abairekin, baita PSN-etekin ere. Konfidantza horiek ni pentsatzen dut ongi errotuak daudela eta bueno, eta orain egin behar duguna da, ba claro, noski harreman hori zaindu, harreman guztiak zaindu behar diren moduan. Lekuan lekuko akordioa izan dela ere berretsi duzue bi aldetatik, bai PSN-etik eta Euskal Herria Bildutik, Otxandianoren hitzak ere lehen entzun ditugu. Bueno, zuk zure esperientziatik gomendatuko zenuke esperientzia berbera Euskal Autonomia Erkidegoko hauteskundei begira errepikatzea? Bueno, a ber, esan behar den lehenengo gauza beti da testu inguruak ezberdinak direla eta hori aurretik esan behar da. Hortik aurrera, hombre, noski, gurekin funtzionatu duen zerbait izan da, sinisten dugu eredu honetan, badakigu denborarekin azberdintasunak eta arazoak eta behar bada azterreak ere egongo direla gure artean, nola ez, indar ezberdinak gara, toki ezberdinetatik gatoz, kultura politiko ezberdina dugu, baina erakutsi dugu Iruña bezalako toki batetan funtzionatzen duela eredu horrek. Eta beraz, iruditzen zait, ikuspuntu horretatik guztiz esportagarria den eredua beste udaletxetan eta beste erakundeetan baita ere Nafarroan eta nola ez gainerako Euskal Herriako herrialdeetan funtzionatu dezaken zerbait dela pentsatzen dut, noski baietz. Bai, Joseba Ziron, eskerrik asko, tarte batekin da egun honen gurekin izateagatik, lan asko daukaz aurretik, legealdi luzea, zorte hon alkate! Vale, mila esker eta nahi duzuen artea.